Herri bezala hausnartu, eztabaidatu eta jardutea ezinbestekoa dugu herri gisa ditugun arazoei herri gisa konponbidea emateko. Horregatik, udalbiltza berriro abian jarri dugun egun honetan, dei bat eginez bukatu nahi nuke tarte hau. Euskal Herriko erakunde, eragile, hautetsi eta herritarrei eraikuntzan, nazio eraikuntzan inplika daitezen gonbitea egiten diet. Nik, udalbiltzako lehendakari bezala, horretarako konpromisua hartu du gaur, zuen aurrean. Merezi du, behar dugu eta. Eskerrik asko berriro guztioi eta eutsi. Bai, bada, erronka eta egia da, lanik ez zaigu faltako, baina, bueno, lana ez da hainbesteineko lana izaten motivazioak tartean direnean ez, eta bai udaletxean eta baita ere udalbiltzako erronka honetan motivazioak daude tartean eta orduan lana bakarrik ez dela esango genuke. Beste alde batetik ere lantalde, bai udaletxean oso lantalde ona osatu dugu zinegotzien artean, horrek ere lasaitasun bat ematen du, eta lana egiteko modua ere arindu egiten du, eta ondo funtzionatzen dugu, eta udalbiltzan ere ikusi dudanez, orain osatu den nazio gobernu berri horrek ere, jende prestua eta prestatua ikusi du dagoela barnean, beraz, kondizio edo baldintza onak daude lana ondo egiteko. Bueno, denon artean egingo dugun lan bada, ez? Lan asko dago egiteko eta ze lanak dian ja markatu dizkigute pixka bat orain arte sustatzen edo talde sustatzaile horrek, ez? Urte betez egon dira plangintza berezi bat prestatzen, lehengo larun batean Victoria Eugenian ja onartu genuena eta lan hildo nagusienak ja markatuta daude. Orduan ja buruari buelta batzuk eman dizkiote egia esan eta lana ondo egin dutela eta ondo abiatu dela esan genezake. Oso positiboa. Egia esanan ogoltzan itzala 600 lagun aurrean izateak impresionatzen du eta bestaldetik ere pentsatu beharra do 1200 hautetsi baino gehiago eman dutela bera atxikimendua udalbiltzari. Hori pentsatzen hasezea 1200 pertsona jartzen dituzu norabide berdinean lanean eta izugarrizko potentzialidadea erakusten duen zerbait da, ez? Orduan, abagune bada eta aprobetxatu behar den zerbait da. Momentu bat oso emotiboa izan zen, holtza gainera hilo zirenean, bai udalbideko lehendakari ordea izan zena, Jose Mari Agirrezabalaga, eta baita Loren Arkotxa, udalbiltzako lehendakaria izandakoa. Eta, nolabait nik uste denok sentitu genuela. Momentu hartan historiaren pixua antzegoela eta zerbait herri nortasuna sentiarazten digun zerbait han bertan zegoela, Victoria Eugenian zegoela momentu hartan. Bai, agian, lanketa eginda, baina azken finean oinarrietara jo ezkero udalbiltzak hasieratik onartutako oinarri berberak mantentzen dira. Baliotsuak direlako momentu honetan eta horrela ikusi dutelako ere hainbat eta hainbat hautetxik, ez? Oinarrizkoetako baldintzak dira horiek. Euskal Herrian nazio badela aldarrikatzea da lehenengoa eta gero hortik handatoz ere beste guztiak, ez pixka bat horren ari hortatik tiraka datoz urrengoak egiturak eta politikoaren beharra eta horretan landu beharra, markatu zitzaigun eta oinarriak ere horrela esaten dute, 3. oinarria da nazio eraikuntza bultzatzea, 4. udalen arteko sare bat edo egituratzea, eta 5. nazio artean Euskal Herria existitzen duela erakustea, ez? Horiek dira 5 oinarriak, horiek mantentzen dira eta horiei helduko diogu, eta oinarri bakoitzarentzat lanildo bat markatu da ere. Bai, noski baietz. Eta gainera nik uste Victoria Eugeniako ekitaldi horrek erakutsi zuela horrela izango dela. Nik uste importantea dela, hasierak beti importanteak diela, pixka markatzen du aurrera bidea nola egingo den, eta Victoria Eugeniako batzar horrek, batzarra bera sustatuta zegoen hautetsiek egindako ekarpenetan. Hau da, horrelako inkesta zabal bat egin zen, guztiok parte hartu genuen, eta
hortik atera dira hainbat eta hainbat egitasmo aurrera eramatekoak. Orduan, parte hartuz hasi gara udalbiltza berritu honetan eta bidea hori izango da. Gardena ere gardena zen, nik uste dut batzar eratzaile bat, horrelako batzar eratzaile bat gutxitan egin dela ere komunikabide guztiek irekita eta antzeuden komunikabideak. Beraz, ez dugu ezer eskutatzeko eta kontrakoa, osea, agerian jarri nahi dugu zer geran eta nora joan nahi dugun. Bai, 5 ildo nagusi ere aurkeztu zirenan, baina lehenengo lan lerroa lurraldearen garapena eta kohesio sozioekonomikoa sustatzea izan zen. Hori da, hautetsiok erabaki duguna gure parte hartzearekin eta zabaldutako inkesta horretatik. Beste batzuk ere badaude, baina lehendabizi helduko diogune lan lerroa hori izango da. Bai, praktikotasunari heldu diogu. Batez ere horrekin adierazi nahi duguna da, egingo ditugula gauzak, pixkanaka, baina, eraginkorrak izan nahi dugula gure jardunean. Hau da, ikusiko dira, pixkanaka ze gauzak egiten joaten garen. Eta, nik uste jendeak ikusi ahal izango ditula nola garatzen ari geran hori. Ez gara hasiko izugarrizko, ez dakit horrelako egitasmo handiak azaltzen, gauza txikiak egingo ditugu, hasieratik praktikotasun horrei begira, baina eraginkorrak izango dira, era berean. Pazientzi pixka bat izan beharko da, baina jendeak ikusiko du. Oztopoiei eginaren poderioz egiten zaie aurre. Eta hasieratik behintzat pentsatuz posible diala gainditzea. Aintzat ematen balin badugu edo onartzen balin badugu ezin dela ezer egin, inoiz ez dugu ezer egingo. Gaur egun nazio egitura badugu, nazional mailako egitura bat, udalbiltza. Orain dela urte batzuk etzegona eta seguraski batzuk pentsatuko zutena ezinezkoa zela hori egituratzea. Egituratuta dago. Hemendik aurrea horrek bakarrikia ematen ditu baliabideak gauzak egin ahal izateko. Bai, Euskal Herria nazio badela aitortzen duen edon hori zabalik dagola udalbiltza esan genuen, eta hori mantenduko dugu bukaera arte eta seguru gaude. Bide horretan gero eta hautetsi gehiago eukiko ditugula udalbiltzan barrenean. Denborak erakusten du askotan bidea markatzen eta seguru gaude orain danak ezpalin baude gerora etorriko diala eta gero eta hautetsi gehiago bilduko ditula udalbiltzak. Azken finean sare bat osatuko dugu eta garrantzizkoa izango da eta nik uste behartuta ere sentituko diala bate baino gehiago. Hau da, nazio eraikuntzan lan egin nahi balin badezu udalbiltza zure tokia eta hori azpimarratzekoa dela uste dut. Noski baietz eta gainera ez da ezker abertzaleko ez dakit gehiengoa zein den. Hasieratik esan behar da guk hautetsi guztiok atxikimendua eman dugunean ez garela identifikatu ideologikoki. Nik nire izena eman dut eta herria ze herriko hautetsia naizen eta ni bezala beste guztiak. Orduan, Victoria Eugeniako ekitaldi hortan zeudena, nik uste seguru nago inorketzuela pentsatu ondoan zeukana ze alderditakoa ote zen edo ze planteamentua izango zuen, ze planteamentu politikoa izango zuen, ze desberdintzen zuen beraren gandik, baizik eta danok udalbiltzakoa ginen momentu hortan. Eta hori izango da gure jarduna. Alde horretatik gainera pentsatu behar da independente asko daudela. Eta independenteak egon daitezke Euskal Herriko nazio gintzan dauden edo nazio esparru horretan aurkitzen diren esparru guztian, hau da, arko guztian egon daitezke ez, herri txiki asko dago hemen, eta iparraldean zer esanik ez, gehienak independenteak dira, eta horre tarte handia dago jende guztiarentzat ez, orduan, ezker abertzalekoak badaude, baina badaude ere ezker abertzalekoak ez direnak, seguru, noski bai ez. Gure bokazioa gainera hori da, eta alde horretatik esan deu, guk bilerak eta bilatu nahi ditugula eta egingo ditugula, edo bintzat eskaerak egingo ditugula, hainbat elkarte, hainbat erakunde, hainbat alderdi, hainbat eragileekin, ez? Azken finean nazio gintza guztion artean egin beharreko zerbait da,
eragile asko daude naziogintzan ere lanean nahi dianak, guzti horiekin elkarlan bat egin nahi dugu aurrera, eta erakundeekin ere bai, erakundeekin ere kontatu nahi dugu, eta egongo gara, nik uste aldaba guztia jo behar ditugula gure helburuak lortzeko. Asmoa bai noski, denekin, esan bezala denekin hitz egiteko asmoa dugu. Dena dela, lanketa hori pixka bat osatu in behar dugu, ikusi behar dugu ze fasetan hasten gean, nola hasten gean pixkanaka, eta lehendabiziko bilera, gobernuaren bilera edukiko dugu larun bat honetan, nazio gobernua da, osatu dugune zuzendaritza talde hori, 19 pertsona bilduko gara, eta hortik hasiko dira ja plangintza zehatz-mehatz finkatzen ez. Eragile bat izango da, eta hutsunea ezer ez dagoen enean, hutsune hori betetzen duzu, baina ez du zer ikustekorik. Eudele aholkularitza tekniko bat emateko, udaletxei ematen digun aholkularitza tekniko bat emateko hortarako sortu zen gainera, eta hori egiten du, hori da bere jarduna, udalbiltzarena oso desberdina da, ez da hori. Udalbiltzak Euskal Herria egituratzen joan nahi du bere jardunarekin, ez du zer ikustekorik, beraz ez du ordezkatzen, ez dalako gauza bera, eta ez duelako helburu berdina.